Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Azalera bideo podcast honetara, eta astero bezala, badakizue, landuko ditugu eskualdean pilipilian dauden gaiak, eta horretarako aste honetan, edizio honetan, bi gonbidatu ditugu. Alde batetik daukagu Zuen Mendibil, kultura zinegotzia Urduñan, eta berarekin landuko ditugu. Azken asteotan gertatu diren kontuak hirian, eta bestetik, nola ez, mintzatuko gara 8 maioei buruz. Eta berak bukatuta izango dugu gurekin Eneritz Ortiz Angulo. Berak irabazi du 2 aldiz, Aiarako jaien kartel lehiaketa, eta interesgarria irutu zaigu berarekin, solasalditxo bat izatea, horri buruz, aste honetan bukatu direlako San Prudentzio jaiak. Eta besterik gabe, ez gara gehiagik luzatuko, etenalditxo txiki bat, eta Usuerekin mintzatuko gara. Eta hitz, hemen daukagu Usue, kaixo Usue, zen moduz? Kaixo, egun Aitor. Ondo? Bai, ondo. Apur bat korriketa presaka, ez? Bai, azken ukitoekin ja topera. Vale, lehenik eta behin, azken asteotan landu duzuen gauzetako bat, izan da pediatria zerbitzua Urduñan, hor egon dira, auzokidetzan arazotxo batzuk, jarri zareta harremanetan osasun publikoko zerbitzuarekin, ze urratzen mandituzue aste hauetan? Gai hau historikoa da, 30 urte inguru daramatzagu eskaera honekin, badakigu Urduñako familiak familien artean ezinegona sortu dela eta udalak ulertzen du. Gure helburua argia da, saiatzea berriz pediatria zerbitzua Urduñan ematen eta era egonkor batean, ez? Komentatu duzu moduan, osakidetzarekin kontaktuan egon gara bai, eta beraiekin saiatu gara lantzen eta bilatzen irtenbideren bat. Aipatu digute pediatren gabezia dagoela, eta ez dagoela espezialista nahikorik, eta beraiek arreta bermatu nahi dutela, eta horretarako batzuetan berrantolatu behar dituztela euren plantillak. Eta, Amurrio izan da gure referentziazko zentroa, bertan baja bat egonda, eta Urduñara zetozen profesionalak baja hori estali behar izan dute, eta horregatik Urduñako jendea gerturatu behar da Amurriora pediatria zerbitzua erabiltzeko. Eta osasunen esparruan, baina beste ikuspegi batekin, amaitu duzue Urduñako osasun eskolaren lehen zikloa. Ez dakit ze balorazio egiten duzuen, jarraipena izango duen? Bada gure bigarren edizioa, aurten 4 gai desberdin landu ditugu, normalean egunerokotasunarekin zerikusia dutenak, dolua, memoria galtzea, elikadura osasuntsua eta diabetesa izan dira aurtengo gaiak. Egia da, gai hauek osasun zentroarekin erabakitzen ditugula, beraiekin koordinazioa eta komunikazioa etengabekoa da, eta nahi duguna da gure hiritarren beharretara adostatzea erabiliko ditugun gaiak, ez? Eta orain duguna da bilera bat egin beharko dugu ikasturte amaieran, baloratuko dugu aurtengo ekimena eta hurrengo urtekoari emango diogu pasoa. Segurazki aurrera eramango dugula ekintza, izan duen harrera oso ona izan da eta gutxinakadoa sendotzen, ez? Eta orain, beste esparru bat landuko dugu, proiektu handi bat kokatuko da Urduñan, gainera hirian grabaketa pilo izan dituzue azken urteotan, eta ziurrenik jarraituko duzue izaten. Eta, badaukazue, Bilbao Bizkaia ikusentzunezko haba, bertan, Mariaren Lagundiko ikastetxe zaharrean, eraikiko dela. Izan da jadanik aurkezpen ofiziala, nolabait. Zer dakizue proiektuari buruz, zer nabarmenduko zenuke, ze epe daude, ez dakit ze dakizuen horren inguruan. Proiektua ilusioz hartzen dugu, arrakastatsua izan daiteke Urduñarentzat eta aukera paregabea da.
Egia da epeen inguruan gutxi dakigula, Foru Aldundiaren eskuan baitago, baina bueno, suposatzen dugu hurrengo asteetan zehar, informazioa lortuko dugula, ez? Komentatu duzun moduan, ez da hutsetik hasten den proiektu bat, Mariare Lagundian hainbat ikusentzunezko grabazio filmak eta garatu dira azken 3 urteotan, eta bueno, nabarmendu nahi dugu ere hiriak dinamika hau ondo hartu duela, batzuetan estra moduan lan egiten dutelako bertan, eta gero hiriarentzat ere aukera paregabea da, jarduera ekonomikoa sorrarazi dezakelako, enplegua sorrarazi dezake, eta bueno, azken batean, mapa kulturalean kokatzeko orduña aukera oso ona da guretzat. Eta beste proiektu bat, gainera, bueno, hau beste esparru batean, beste arlo batean, asko sozialagoa, izan duzue, Ametsgoien emakume migratuen aterpea horren irekira izan duzue, jende pilok parte hartu du, ekarpen oso anitzak egon dira proiektuak aurrera egiteko, zein da udalak egin duena? Bueno, azken hilabeteetan aurrera eraman da ekimen sozial hau, eta bueno, komentatu duzun moduan, emakume migratzaileei harrera eta espazio duin bat ematea da ideia, eta bueno, hau guztia ez litzateke posiblea izango bertan lan egin duten voluntarioik gabe, eta bueno, komentatzea 450 pertsonek baino gehiago parte hartu dutela honetan, baina bueno, gure aldetik eskerrik beroenak eman nahi dizkiogu, bai Aitor Arbaitzari, Josube Askoetxeari, ze azken batean dira proiektu honen buruak. Udalak egin duena izan da, gure eskua eman, laguntza emateko prest gaude, proiektu honetan sinisten dugu, eta bueno, landuko dugu lankidetza hitzarmen bat beraiekin, eta gure ideia da, behar duten guztian laguntza ematea. Eta hori apur bat etorkizuna da, baina iraganera ere begira egiten duzue, 8. urteurrena egin izango duzue 2029, eta jadanik hasi zareten nolabait motorrek berotzen horretarako, ez? Bueno, hau ez da berria guretzat, 2024tik gaude lanean, bertan logoaren aurkezpena egin genuen, gero aurten Jose Ignacio Salazarren hitzaldi bat eduki dugu, 1994ko bideo baten aurkezpena egin dugu, eta hiriak hunkitu zuen, egia esan da, ez zuen espero halakorik, eta bueno, aurten egingo dugu atlas historikoa landu eta inprimatu, eta bueno, hau gure ondarea eta memoria historikoa lantzen jarraitzen dugu. Eta nahi duguna da, ez izatea egun bateko ospakizuna, baizik eta proiektu edo zabalago bat garatzea. Eta hiria heltzen garenean 2029ra, izatea nola harrotasun hori eta prestutasuna. Eta gutxi gora bera, badakizue zenbat orrial izango dituen atlasak, edo momentuz mamitzen ez zarete? Mamitzen gaude, eta oraindik ez dakigu argi nola amaituko duen, baina bueno, horretan gaude, eta polita izango da. Eta hurrengo astean ja, ematen du gezurra, baina ja, maiatzaren 7an izango ditugu 8 maioak, orateioka ditugu jadanik, zen nabarmenduko zenuke jaiei dagokienez? Bueno, zaila da gauza bakarra nabarmentzea, segun azken finean egitara oparoa landu dugu jai batzordean, eta bueno, eragile askoren aniztasuna islatzen du jai programak, tradizioan mantenduz hori bai. Bueno, kaleko giroa nabarmenduko dute, nuke. Orduñan funtsezkoa da, eta bueno, bai dinamikak, egongo dira kontzertu lokalak, eta bueno, animatzen dute jendea pizkate hurbiltzera, igual ostiralak dira pizkate Orduñako jendearentzat gehiago, baina gero ja larunbat eta igandetan animatu hoi da alboko jendea. Bueno, eta gaina daukazue gastronomia lehiaketak ere, ez dakiz daukazuen Orduña, baina beti hago jende pilo gastronomia lehiaketan, eta horrek ere, jai giro desente sortzen du. Eta nola ez, oposizioak ere mandu bere iritzia, eta aipatu du, bueno, euren ustez, ez dela parte hartzea bermatu aurtengo egitarauan, nola ikusten dugu dala? Bueno, azken finean valorazio bat da, eta, bueno, iritzi bat guk ez gatoz bat beraiek diotenarekin,
azken batean jai batzordeak landu dira, txosna batzordeak landu dira, eta bueno, programa jasotzen duena da bertan landutakoaren Isla edo. isla, bai, hori da. Mhm. Orduan, igual bai, zera batzorderen bat gehiago landu ahalko genuken, baina, bueno, izan dugu kultura teknikaria bajan ia 3 hilabete, eta hori sumatzen da. Azken finean, lan teknikoa nahikoa dago honen atzekaldean, eta, bueno, hala ere lortu dugu programa potolo eta polit bat lortzea. Eta jaien hasieran gutxienez oso garrantzitsuak dira pregoilaria eta txupineroa. Aurten, pregoia egongo da Kristoren Eskola Santuko kideen esku, eta aldiz txupina Txomin Robinaren senideen eskuetan. Zer nabarmenduko zenuke bueno, eragile eta pertsona hoiei dagoki? Bueno, uste dugu hiriak oso ondo islatu duela transmititu nahi duguna, azken batean erabaki hauek hartu dira inkesta parte hartzaile baten bidez, eta gero bertan lortutako emaitzak edo eraman dira jai batzordera, eta han erabaki da zeintzuk izango ziren gure figurak edo. Orduan, Kristoren eskolaren eskutik nabarmentzea gure ondare historikoa eta kulturala bermatzen dutela, eta 350 urte daramatzala bertan lanean, eta hori nabarmendu nahiko nuke, eta goraipatzekoa da. Eta beste alde batetik, Txomin Robinaren figura, denik eta behin eskerrak ematea senidei aukera emateagatik omentzeko bera. Eta, bueno, nabarmendu nahiko nuke, bera izan dela oso figura garrantzitsua, bai gure buruan dien, bai gure erraldoien lanketan, babesean, eta orduan, bere figura ere oraindik bizi da gure artean, eta gure ondarean. Bai, badauka hor bere erraldoi propioa. Bai. Eta pertsonalki zuk ze jarduera gomendatuko zenieke eskualdeko herritarrei, agian hori hain urduñarrak ez direnentzat, ideiaren bat edo batzuk? Bai, bueno, komentatu duzu konkurtso gastronomikoak, bai patata, bai paella tortilla, beti pila bat jende parte hartzen dute bertan, eta sortzen den giroa nahiko polita da. Eta gainera 9an bertan gero ere baditugu kuadrin arteko jokoak, badaude bigantzak, badaude kontzertu lokalak, ustez aurten 9 egun polita izan daiteke. Baina, bueno, gero ere aipatzea, bolo txapalketak ditugula, alardeak, beraz gure kultura era askotara islatzen dela, eta, bueno, gonbitea luzatuta dago, eta animatzea edozein egunetan egongo da zeo zer. Eta mezu bat, jaiak osatzeko orduan, herritar orori? Bueno, egia da aurten landu dugula protokolo berri bat, indarkeria matxisten aurreko koordinazioa eta erantzuna lantzeko, saio desberdinak garatu ditugu herritarrekin lankidetzan, eta, bueno, aipatu nahi dugu hori irakurtzea garrantzitsua dela, edo zer gertatzen bada, argi edukitzeko nola lagundu dezakegunez. Gero aipatu nahi dut ere, puntu morea jartzen dugu egitarauan, bakarrik egongo dela bi larunbatetan, baina zerbitzua zabaldu dugu eta ostiraletan ere edukiko dugu. Eta gero apartez, gonbidapena oso argia da, jaiak anitzak dira eta errespetuz bizi behar ditugu, beraz animatu parte hartzera, baina beti errespetuz. Ederto, badakizue, bitartekoak daudela, errespetuzko jai hoiek bermatzeko, mil esker zuen, gurekin egoteagatik, tartetxo bat ateratzeagatik udalbatzaren eta lanaren artean, eta are gehiago egun hauetan, jotazu zaudetela jaien prestaketan, eta zurnik jaietan ikusiko dugu elkar, bideoak eta argazkiak egiten, eta agian mikroa ere hurbildu behar dizugu, orduan barkamena aurretik. Bueno, ez da zer gertatzen ja ohitura badaukagu, eta, bueno, eskerrak zuei. Ederto, mil esker zue, eta aipatu bezala, jarraian mintzatuko gara Eneritz Ortiz angulorekin, kartel lehiaketari buruz, kasu honetan, Aiareko jai.